nahi duguna da osasun publikoan behar duen dirua sartzea, behin betirako, pues hori, ongi aurrera osasun publiko duina eramateko, eta han sartzen da dena, ez? Osea, bai langileen baldintzak, bai infrastrukturarena, eta orokorki pentsatzen dugu behar dugula diru gehiago eta esforzu gehiago atentzion primaria honetan. Eta horregatik, larun bata izango da manifa handi bat, Golenetik aterata, bosterdietan, eta espero dugu jende asko izatea, ze guztio dakigu ze garrantzitsua den izatea holako zerbitzu publiko bat, osea, sekulako garrantzitsua dela eta hor izango gara.